Kutxabank erakundearen lehenengo batzarrean gertatutakoaren inguruko balorazioa jendarteari heleraztea da. Izan ere, gaurko batzarrean erakunde berriko administrazio kontseilua osatu da eta Gipuzkoako Foru Gobernuak eta Donostiako Udal Gobernuak argi esan nahi dugu ez gaudela inondik inora ere ados osaketa horrekin. Izan ere, administrazio kontseiluak ez dio inondik inora erantzuten gizarte honen pluraltasunari eta argi utzi du eskuinak gizarte ordezkaritza bermatu beharrean boterearen kontrola nahi duela. Kutxabankeko administrazio kontseiluak osatzeko orduan EAJak honako jarrera izan du. EAJak 10 ordezkari, Bilduk 4, PSE Euskadiko Ezkerrak 3 eta PPek 3. Hauteskunde emaitzak kontuan hartuta banaketa justua egin ezkero, honakoa izan beharko luke banaketa horrek. EAJak 3 ordezkari, Bilduk 6, PSE Euskadiko Ezkerrak 4 eta PPek 3. Azkenean, EAJak eta PPek bat egin dute, izan ere administrazio kontseiluan erabaki garrantzitsuak hartzeko 13 ordezkari izatea funtsezkoa da. Eta planteamendu horrekin, bien artean badute gehiengo hori. Hala, eskuinak argi utzi du Kutxabanken kontrola nahi duela. Eskuinak kontrolatutako erakundea nahi duela. Erakunde berriak gizartearen ispilu izan beharko luke, eta lotsagarria da Gipuzkoako Kutxako bi erakunde sortzaile nagusiak, hau da, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Donostiako Udala kontuan ez hartzea. Bilduren iritziz, jarrera hori onartezina da. Bilduk esfortzu handia egin zuen kutxen bateratzean ahalik eta adostasun handiena lortzeko, eta kutxek izan beharreko espiritua mantentzeko, banketxe bihurtu arren. Esfortzu hori guztia suntzitu nahi izan dute Kutxabanken lehenengo batzarrean. Batzuen ustez, kontrola edozein adostasun ahalegin baino garrantzitsuagoa delako. Baina harri izan dezatela jarrera hori badute beti Bildu aurrean izango dutela. Horren harira, gogoan izan behar dugu Bilduk hasieratik planteatu duela ezinbestekoa dela Kutxabankek gaur egungo krisi ekonomikoari aurre egiteko lan egitea eta zein ekarpen egin dezakeen aztertzea. Horregatik, Bilduk ildo nagusiei buruzko eztabaida egitea proposatu die gainerako alderdiei eta kutxetako ordezkariei. Baina inork ere ez die Bilduren eskaerei jaraunik egin. Beraz, Kutxabanken administrazio kontseilu berrian ildoei buruzko eztabaida eman ez denez, eta gizartearen benetako ordezkaritzak lekurik ez duenez, Bildu eta bi erakunde sortzaile hauek, eskaera argia egin nahi diogu administrazio kontseilu sortu berriari. Eta eskaera honakoa da. Ez dezala erabaki garrantzitsurik hartu, bi baldintza horiek bete arte. Hori da bidezkoena. Gainerakoa, eskuinaren botere eta kontrol osearen ondorio da, eta euskal jendearteari iruzur egitea. Bestetik, kontuan hartu behar da, apirilean Gipuzkoako Kutxako Administrazio Kontseilua berrituko dela, eta orduan, orain ez bezala, Administrazio Kontseilu hori Gipuzkoako gizartearen isla izango dela. Horregatik, hori gertatzen denean, Bilduk eskatuko du Kutxabanken Administrazio Kontseilua berritzea, ark ere islatu dezan Gipuzkoaren borondatea.